Lamborghini autoak, Dubaiko printzesa, urrea, gure gaurko gonbidatuak gertu-gertutik ezagutzen du luxua. Gaur nirekin kozinatzera norretorriko da. Bagoaz. A. Futbolari galaktiko bat. B. Amancio Ortega Zarakoa. C. Elon Musk Twitter edo Teslakoa. Eta D. Juan Mari Diarte berako pasteleria jaionekoa. Lamborghini, printzesa, urrea, erantzuna jakin nahi alduzu, Berako Juan Mari jauna, gozogilea, bai! Kaixo lagunak, eguerdion, eta Juan Mari ongi etorri, zer guztia. Ongi, bai. Hemen dakau, pastelerua, txokolaterua, eta gainea, luzuzko etxetan, erreginakin, neundogo txaletetan, eta gainea, hau guztia zetorrek, iluna barbatetik. Kontatu igu, zer dela eta? Bueno, bai, hilarra, pues, haudena mugitxu izan duna iluna barbat, ez? Ezkenia, pues, guai dela uste batzoi janeren eskarekin, Xixili, bankarra, paseatzen nahi zen iparraldeko kornisa batean, sokoan, eta ikusi nuen eguzkia nola sartzen zen itxasuan, eta nago, iduridu urrezko bonboi bat, eta horrela zizien historio guzia. Eta horrela zizien dena historio guzia, oez? Nik erran nago, zergatikan ez dut egiten bonboi bat representatzen dula momentu hau, ez? Horregatikan deitzen da bonboi hau eki, onere enpresa berri hau eki zen hau. Ederki, adi lagunak, eundoko galleta batzuk ingoitu elkarrekin, eta gero bai ikekarriek errezeta behar bat, ezta? Bai, egin duguna dizanen da, patxaranezko trufa batzuak. Ai, ama, zesaio gozo eta bikaina datorren. Bueno, lagunak, esan bezala, galleta berezi batzuk ingo ditugu, eta gero trufa, patxaranan trufak, ezta? Bai. Bueno, ni garatuko jat, nundik noe biliko gaituken, galleta hauekiteko garaian. Bueno, ingo deuna da, oinarria, bitu, ontzi hontan jarriko deu, galleta bat. Zein ingo deu? Hemen txe, azukre, irina, gatza pixka botako jo, hemen dakau arrautza, baitera dekau bainilan esentzia, eta nola ez, gurina, hori ingo jau, bol baten amasatu, masak geberrada bat ingo deu, dala, ba, pastel askon oinarria, baino, kasuntan ingo deu, molde hontan bota. Eta ingo deuna da, geho, soberako gauzak ingo ditugu beste ontzi baten laberatu, zeatikan sobera horiekin ebai, beste errezeta txiki bat ingo deu, bale? Baina honek ingoaz aurrena. Hemen, galleta ingo deu, galleta indadaka unian, tofe bat prestatuko deu, tofe prestatzeko, jarriko deu ura eta azukre zutan, geho botako jau, esne gaina, eta botatzeko, bukatzeko gurina. Baitare ingo deuna da, bainilan esentzia pixka botako ziogu. Bale, esentzia eskazu honetan, bainilan kabiarra, bertan dazkan pepitatxuak. Eta hori ingo deuna da, ja behin gaieta laberatuta da honean, eta ostuta gainen bota. Baitare utziko dugu ostutzen, eta hori gutxi balitz, geho botako ziogu txokolate krema bat, bale? Ingo deuna da, txokolate krema, hemen dakau. Glukosa, hemen dakau gurina, eta txokolate urtuko deu, krematuko deu, ligatzia pixkat, gainen botako deu geho ja, behin tofere bai hotza da honean, eta orduan gero mostuko ditugu, eta geratuko da galleta bat, txokolatekin gainean, karamelokin erdin, eta azpin galletakin, bale? Hoi izangoa bat, geho esan detena, galleta aparte laberatuko deu bai, ba, pusketak eta soberak. Pusketa hori egingo ditugu puskatu. Buskatuko ditugu, eta hemen dakaun txokolaten soberakin ebai, ingo deu nasketa bat. Ordu, nasketa horrein, dakaruna galleta txikituta eta txokolate kremakin, barruan sartuko jo urra bat, gio, txokolate txuria temperatuko deu, sartuko ditugu bolatxo batzuk hemen, eta txokolate txurian bainatuko ditugu. Hor ingo deu, galleta txo bat, kapa desberdinekin, eta bolatxo bat, barruan galleta urra eta txokolate txurikin. Eta bueno, ikeseiguk nola ingo deu trufatxo hori. Bale, pues, guk egin duguna izan dea patxaranezko trufo batzuek, eta behar dituguna da lau osagai, ez? Eta rezeta eta egin zentzilua, agitza izaiten dena, eta etxean edo zeinek egitea duguna da, ez? Baduguna da 200 eta 250 mililitro esnegain,
150, patxaran, 125, azúcar glass, eta 150, txokolatia. Imarro duguna da, jarri, kazula batean, azukrea eta esne gaina, vale. Irakingo dugu pixko bat, dos. Segiran, botako dugu txokolatia, gorputzatzen duenean, botako dugu patxarana, vale. Eta gero ja, kristaleko bol batean jarriko dugu, ja, gure ganas hori, ja... Ostutzen gero pelotetekin alizateko, oixe bera, oixe bera, oixe bera. Hori adibidez, alkola, beti hori esatei gora, eze, noiz bota berdi hau, eh? Ja, ia, ia, liga uta daka unian, eta alkol hori berotasunak nahi diau galtzia, o nahi diau mantentzia? Gu mantentzen nahi du, mantentzen nahi du, ja, buka, buka era. Peltzen da hori, oixe bera, ez dela, berotasunak ingertatzea nada, evaporatu iteala, eta galtzen dala, ez da? Bueno, ba, bikain. Gauza, temango izunik, behitu. Emango izut hemen kazuela txiki bat. Bai. Zuzure gana esan martxan jartzeko. Esan dezuna esne gaina azukre jarri men martxan. Piztuko izut hau. Eta berta gota. Eta emango izutu gal bola undiloa kristaleskoa txokolaten astu alizateko. Gauz, bai, bai. Bale. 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 Eta behitu, bat hartuko netzako. Eta bestia zuretzako. Ingo izutena da. Gio baitare boltsoa eman. Ganaxa bukatuta gauzunean berta botatzeko, bale? Elegante, ahi zungi. Bueno, kontatu dugu, urrezko bomboiak, iaizi urrezko pasteleirua, iaizi, artista. Ze gauza polita egiteituk, eh? Bai, bueno, azkenian inspirazio hori izan duzen, minon, egia erran, bai, polita ikusten dugu, minon, atzetikan lan handia bada, ez? Azkenian, hau dena, pues, nola fusionatu urrea txokolaterekin, pues ez zaitut erakusten. Azkenean izan duzen, bai, nik inspiratu nintzen, baina nola fusionatzen da urrea txokolaterekin, ez? Pues azkenean, pues, urrea erosi, urrea bota, urrea erosi, urrea bota, azkenean. Bai, urrea asko bota berrizan bai, duen. Azkenean, zoritxarez, bai, azkenean. Bendo horo, eta konjote itxaren da, ez, pues igual, zebaldakazu, fin finago. Igual zozei gonuke hola, eh? Baina azkenean, pues hori da, ez? Azkenean, pues apostu ikemalen bauzu, pues dena mamarra duzu, vale. Eta azkenean, pues lortu nuen urrea. Txokolateekin fusionatzea, guartu nintzen, etzagola ez da enpresat mundu mailan egiten zuna pues, fusione hori. Vale. Eta eran, joe, pues, patentatu behar dut, sistema patentatu behar dut. Vale. Osa, patentatu totan agak, bai, eh? Bai, patentatu dut, mundu mailan gainera. Vale. Eta ere bai, pues, patentatzeko ez, pues, bere historia badu, zergatik egin, klaro. Jake den produktu bat, pues, ez denak existitzen, pues, ez zara inorretaz tiratzen, ez, azkenian. Bai, ez da. Eta bueno, jendia, Explikatiko, jende, zide, urria, hoi jan alda, hoi osasuntxua dek. Bai. Hori, beti guen dara, ja, amagoztu hoi bat urteatea ziren, kaba batzuko, txapai batzuka, kubarrun urrekin, da, jende, ostra, hori eran alda, eta gize. Eta, da, ni dakiten esen dut, entzun da, urria alda moztu, erretzeko papela baino amarraldiz finago, oso fina alda moztu, ez da? Oso fina gainara. Gauza da, pues ni lehenbiziko gauza izan dutzen hori, ez nik, bai, ikusi nuen urrezko produktu alimentario bazirela, baina ere baina elududu hori izan dutzen, ez urria ona da, otxarra da, zergatik anik azkenean, pues zure gisa, pues, bai, pues, pastela egiten jut, o mundu horretan, pues, posibiltzen naiz, baina urrearekin ja direktuki lan egitea, pues azkenean, pues, banaukan errespetu hori, ez? Erratxal duguna da, pues, urrearekin, pues, gure urreak badauka zertifikado alimentario bat mundu mailan, urre bakarra dena, vale. Dagola libre de nanopartículas tóxicos para el organismo, araten dena. Vale. O sea, urre bat, berezi bada hor dunez, ta? Urre purua da, azken, purua, ditzen duguna. Vale. Erramarra da, badire estudia uniz, Universidade bai, Amerikarrak eta Europarrak indutena, inkluso ari dena sartzen tratamientoa, pues, esklerosisen kontra, vale. Reumaren kontra, okay. Guai, Alzheimerren kontra ere bai, sartzen ari dena, pues, tratamentu batzuk, ez? Jartzen dute pues pepitxa, mikropepitxa batzuk pues neuronetan incluso aktibatzen omen dituztela urre puntu hoiek, ez? Ere bai, guartu izan du naizena. Hainbeste nahi kasiko guan ja behin hasita, gero. Bai, pues azkenian pues bizkanaka. Bai, azkenin lehenbiziko gauzat nahi balen baduzuen pues informatu behar zara unitz, ez? Eta guartu izan du naizena pues nere urrezko txokolateekin da urreak bizia luzatzen diola txokolateri. Zergatik vale. Porque da. Geruza bat iten dio azkenian, ezta? Horretaz aparte, eskola bezala egiten dio, zer gehiago? Gehiago dena da antibakteriana urrea. Ah, eta ditu izan duena, izan duzen, pues, nutizioat pues, nahiko ona, ez? Horregatik erratxal dugun lasai herrian da, guk erabiltzen dugun urrea ez dela bat ere kaltegarria osasunaren zako. Bale, baina, halko genitun 50 bonboietako jan, goizta atzalde. Bai, kalte gehiago, txokolatekin ez zaitu, Patrika eta txokolatiak. Bai. Kara, igual txokolate jan azukrek eta okerra badia, urria baino, ez da? Bai, bueno, azkenian zinbat miligramo urrera. 0,2 mikra.
0,2 bai, mikra. Mikra bat ditu, bai. Ez dakibu ez da zertan hori. Bai, bai, bai. Arron fina da, arron fina da. Bai, bai, bai. Bai, erra da, zetkan, bueno, nik noizo noize bai, bueno, jatetxeak arre digu urria, eta gauzakin ditugu gure bai, bonbonekin da urriakin. Eta papel hori hain fina da, pintzakin hartu behar da, hola, lasei, lasei, eta ikutzen bazu, ja, zit, dezin itesa ditu, joaten da, bai, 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 zatu, zut, aurria juntza ditu, jarri dintia, bai. Sogola zin izten, azken aurria bota hau, eta azkenin teknika lortu nuenen, pues hori, arrazatu duen bezala patentatu dut, gaino, pues, izautu izan ditut ez, jendia, pues, urriarekin lan eite dutena, pues, egiten dituena, pues, restauratu, pues, elizak edo, ez, leku barroko hauek, eta erran izan dut zaten. Bai, eta atzeko zeatan, oixe bera, oixe bera. Eta erran izan dut zaten, ez, jo, pues, ozta, zu, joa bari, erua zaude. Hau, txokoletin hainen perfecto fusionatzeko azkeni lan handia dula, ez? Eta azkeni, pues, pues hori da, gilaran kontenago, ez? Sí, ona. Pues, hasi nintzen proiektunekin, bonboiunekin, eta historia handia, bai. Vale, historia handia pasatu dira. Urrezko bonboiunek. Danak betegarri berdina daka, eh? Ez. Guk erabiltzen dugun sunset bonboia, pues, dago betea, pues, praline batekin, italietik ikasten dugun praline batekin. Vale, pralinea ze frutu lehorra nada? Abellana. Urrana. Urrana. Urrana biltzen dugu. Eta gero baditugu ja beste produktu batzuk direla, pues, Horizon bonboi kaxa, eta G-Well direla pendiente formatu batean, ez, azkenean. Vale. Eta azkenean guk eskaintzen guna da hori, humanidaderen bi altxor, ez, txokolatea, eta urrea, pues, bokadu batean, ez, azkenean da, momentuak izbere xentzako. Zerona. Ni gai adidez, Bartzelona nikasi nian gozo gintza, bueno, gozo gintza etxe nikasi nun izekokin, gio Bartzelona lagun izan, bai. Eta nintzen gozo gile oso famatu batekin, ez dakit ezagutuko zuen, Christian Escriba, eta ez. Eskriba, bai, eskriba. Bai. Eta haueke bihatzen gendun Londresea bai. en karamelozko eraztunak. Fijate, bai. Ikuste duzu. Eta kiston bereziak zian, eh? Bai. Eta hori egite genuen, ba hori, behaiek zian artistak karamelokin lan egiteko. Bai. Ite zituen osto karamelokin, bolatxo karamelokin, eta gero, ba, diseinatu zuen eraztun bat. Bara, eraztuna bai burnizko borobila zean sartzeko, baina gero gainean plataforma txiki bat, eta hor dian jartzen zuen karamelozkin, eta hori bai, treskantzatu gehote zian, zeatik Londres abialdu bertzia. Eta iriste zian, abakizu, hain delikatuak dira, batzuk buelta manda, bestia gurtuta. Ez que azken komplikatu da, ez? Eta konbonak inde bain inbentzaten dut, distribuzio atletikan, adiez gudan, ez da egerrexe izango, ez da? Guk garantizatzen dugun azkenin da, pues, trazabilidade bat optimoa. Azkenin gure obradoretikan temperatura kontrolatuak inalteitzen dire, eta gure klienteren etxe ere, bai. Azkenin hori, nez da, neguan daudan, berdin joiten dugu. Claro, bai, claro. Bai. Hor badaude, en txokolatero batzuk adibidez udan ez duela Estan. Zerbitzen, ez da? Ez dugu zaintzeko. Gu txikile gara eta gu urte guzik lan emarra dugu. Bizializateko, ez da? Bai. Ondo. Bueno, ni hau, ia listo, zeka, Juan Mari. Bai. Kebradak normalia, masatxo hauek, reposo pixka tondo tortezai, eh? Vale. Gaino gaiuan, gortzen india, eta gio laneako aproposago da. Bueno, nik irin pixka botako diot, eskutan hartukoet, eta jarrikoet ja plakatxuan. Aurrein behar diauta. Hoz nola zoaz? Ni ja hau apunto dut. Beira, ja txokolti botako diot. Vale. Iruitzen? Eta bola berdezu txokolate jarteko, horrea botatzen dut. Bai, hemen botatzen dut. Vale. Hau bigola hundio, gondengo zuen, eh? Vale. Bai, hemen botatu dut, zergatik txokolatea pixko dutza dago. Vale. Eta pixko te... Ba, igual udaran ez da pasu hau inber, igual yes. Nahiko da bolen, baina igual neguan partean, eh? Hoxe da. Vale, vale. Bueno, vale. Eta zu, gozotegi bat ez izatoz, zure gurasoak beti gozogileak izan dira, ez da? Bai, betitikan izan du dire, bueno, nire tigaren generazionia, eta pastelia jaionetik aldu naiz, berako pastelia. Jaione, beran dago, ez da? Beran dago, bai. Jarraitzen du martxan? Jarraitzen du martxan. Vale. Jarraitzen du martxan, eta oraingo jarraituko du, eh? Onda, onda. Eta jarraitu dezala urte askuan, eh? Hoxe bera, hoxe bera. Eta bera, guai botako dut, patxarana. Bai. Gaina patxarana niretzako... Bai, ja zua itxaldu bezu eta zutik kanpo dakazu, ez da? Hoxe bera. Vale. Patxarana gaiz berexea, zergatik handa nere aita zenaren patxarana. Benetan? Bai, berak egin zuen patxarana, eta bueno, azkenin. Eta ze junda, aspaldi junda, guen dela gutxe junda dago. Guaidela bos urte, guaidela bos urte. Orduztik handa patxarana etxen. Kariño hundio dugu patxaran horreri, bai, bai. Azkeneko patxarana izan duzen, eta bueno, azkenin, bere humen ez. Eta, bueno, pentsaten dut jungo ziala en... Endrinago, nola dia sartzen? Patxarana gartzera, bai. Patxarana bila, eta... Eta, iruritakoa zen, eta, bueno, bastanen, azkenen patxaran
Patxaran bikaina da. Zaliak dira, ez da? Eta bikaina da, bai. Bai, bai. Bueno, pixan luzatu. Eta bir, hemen ikusten duzuenez. Ja. Gana salodi du. Hori atea bihartza joan, ez da? Birrikan dira sartzen dira zuen, ez benka? Ez hau azkenean, itxian lasai herren iteko azkenean, bueno, unekin aski zaten da. Azkenean familien iteko, arron bere izaten da. Eta bir, botako du bolera, uste zuzte lodi dagon, lodi-lodia. Oh, ze usaina botatzen gaine hemen ja, eh? Bai. Earra. Bueno, nik hau ingoetena, hemen txegarri. Haure bai, emetxe, eta bueno, hor gozo gile bezala, bueno, ez dezu gutxi gozo gile izan. Ez du gutxi. Jarraitzen dezu bertan hor dun gozo gile bezala. Bai, hor segitzen dut, azkenean, azte gultan amari laguntzen ere bai, pastein egoten gara, eta azkenean, pues, bi bandatan, ez, dinere enpresarekin, eta azkenean, pastereria jaionen, ez, azkenean, bai, eki txokolatez beti erraten dut, ninez imagen adu ondu gara luxuzko eventu hau nitzetan, baina azkenean, eki txokolatez berari esker, gure herriari esker hor dago, ez, azkenean, niko formatu izan du nahez, hor azkenean ikasi izan adut, eta, bueno, azkenean... Dudik, gabe, oinarri ja, hortik handatu, eta geho zu, bain dezu zure ikutua eman, ez da? Hoxe bera, bai. Bueno, hau ikusi zuen bezala, hau erabiliko dugero puskatzeko, esan dugun bonboitxo berezi hori iteko. Hoi listo dakau, hoi ostuten utzi berda, ondo gogortzen gelo bolatxoak ina alizateko. Eta ingo deuna da, hau, laberatu, alde batetikan. Hau, hemen txe, beste alde batetikan. Hau ere barroa. Eta, bueno, hau martxan dakau, hau ostutzen. Eta bitarte jungo gara, erreportai bat ikustea. Urria ez du erabiltzen, baina gauza oso goxuak iteitu. Ikusiko zuen, egundoko tostak prestatu izkidu, Fusion Cafe, Donostin dago, eta beste leku batean ebai ustez. Kaixo, Joseba, zer moduz? Gaur Bentaberri auzoan gaude, Patxi eta Letizia gara, eta etortzera ezagutzera Fusion Cafetegia. Etorri gurekin! Lokal hau irekitzen duela 4 urte, baina beste bat dakagu Grosen. Familia hau euskalduna da, baina lotura asko dago ere Venezolarekin. Eta horregatik dakagu Fusion izena, ez? Bi herrialdeen nahasturagatik. Baina Fusio izen hori ez da tor bakarrik herrialde horien loturagatik, baizik eta gure kartagatik. Gure kartan hainbat gauza eskaintzen ditugu eta horrek egiten gaitu ezberdin. Paniniak, tortitak, zuku naturalak, frapeak eta kafe pilo bat. Eta dakagu okindegia, eta okindegian ditugu ogi mota pilo bat, eta horiekin egiten ditugu gure tostak. Erabaki dezakegu ze ogi nahi dugun tosta bakoitzeko. Ogiaz aparte, ere eskaintzen dugu gozogintza, artisau gozogintza. Batzuk hemen egiten ditugu, baina beste batzuk kalitatezko obradoretatik ekartzen dizkigute. Baina batez ere ezaguna gara gure tostengatik. Eta gaurkoan hauetako bi prestatuko ditugu. Goazen ikustera. Orain gaude Itziarrekin batera eta bera lagunduko digu bi tostak egiten. Bat gozoa izango da eta beste bat gazia. Gure tosta gazia egiteko behar dugu ogia lehenengo, gero rukula, aguakatea, hazi batzuk, tomate lehorra, humusa, pestoa, gatza eta olioa. Eta gozoa egiteko dakagu brioxe ogia, platanoa, kakao eta ur krema eta kanela. Hasiko gara prestatzen gure tosta gazia eta horretarako ogia txigortuko dugu gure salamandren. Behin txigortuta, hartuko dugu gure azidun tosta eta hasiko gara prestatzen. Lehenengo jarriko dugu humusa. Humusa txitxirioz eta tahiniz egindako krema bat da eta Mediterraneoan oso famatua da. Orain jarriko dugu aguakatea. Aguakatea beti momentuan egiten dugu. Olioa botatzen diogu eta gatza, ezer gehiago. Orain errukula, horrela pixka bat gainetik, eta bukatzeko tomate lehorra. Bertsio hau tomate lehorrarekin bakarrik veganoa izango zen. Baina gure kartan dagoena vegetarianoa da pestoarekin bukatzen. Pestoa darama gazta. Eta aurkezteko olio pixka bat botako diogu eta hazi batzuk. Ja prestatu dugu gure tosta gazia eta orain hasiko gera gure tosta gozoarekin. Lehen bezala,
lehenengo, brioche ogia txikortuko dugu. Ogia txikortua edukitzean, hasiko geratozta egiten. Lehenengo, kakao eta ur krema jarriko dugu. Tosta hau, asko gustatzen zaie umei eta alduei bere bai. Tosta hau normalean gozaltzeko edo merendatzeko eskatzen da. Baina egia da gozaltzean eskatzen dutenean gaziaren ondoren. Bukatzeko, nola postrea bezala eskatzen dute. Eta orain platana jarriko dugu. Batzutan umeek bakarrik eskatzen dute tosta krema duna. Eta platanoak etze dute. Opzio hori ere dago. Eta amaitzeko kanela pixkat jarriko dugu. Eta listo, hemen dakagu gaurko tosta gozoa. Bueno, Joseba eta konpainia ikusten duzutenez, hemen ditugu gaurko proposamenak eta laguntzeko jarri dugu gure kartako zuku urdina, laranja, espirulina eta ananarekin eginda. Eta hori da guztia, probatu nahi balin baduzute, hemen itxengo dizuegu Fusion kafetegian Donostin. Urrengo arte! Agur! Ona, kuadrilla, ona, eharra, tosta, agor esan du, eh? Aurrena batzutan bat, bestean nik ingo nun, aurrena jan zeakin, txitsirio egin dain dezuena, eta gero ja, gozua bukatzeko, eharra parea tosta egin duena, eh? Bai. Ai, ama. Egia esan, Eleno, a ber, ondo dao, eh? Gaietatxo bat gozaltzia, kruasantxo bat gozaltzia, baina ni tosta ehar bat da honian, eh? Bai, bai, bai. Gio, ja garabi, ja garabi. Kurrasen txikila, oh, gaietatxo bat, tak, eta ea goi guztiako eindarrak hartuta. Oso ondo, egia esan, betu, gaina hor onduan, hortxe onduan dago Ganborena, hortz klinika, eta area juten naiz ni, nire hortzak eta txukuntzea. Bai, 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 horrein txiak emendikan. Bueno, jarraituko dugu martxan. Bai, ezke, justu dago parian, portalean, portalean horren parian dago. Bueno, jarriko dugu martxan, esan dakua, betu, hemen indeuna da, labetikan atera dugu galletaia inda. Eta hemen besti ingo dutuna pusketak, bale? Vale. Ire gana esan, nola ostutzen dakau, eta gero martxan jarriko dugu, hilagunduko jak hau bai, puskatzen, bale? Bai, bai. Pusketak inola, eskutan, nahiko? Eskutan egin dugu. Nahiko hautza gehatu behar du, bai. Eh? Emango zuten den boltsua. Ni usten dut danain berren igual erdit jakin, bueno, iten jun. Iten vale. Jun hori eta gero jungo zea txokolate txuria urtutzen, bale? Vale. Atenperatzen gero ia ukitzeko urtuta, bale? Vale. Orduan, hori urtutzeko ere bai, jarriko zitut hemen boltxo batian, ur pixkatekin azpin, kasuela epeltzen, bale? Azkarra izta, azkarra izta, orduan martxen jarriko ja dia. Bestela gero lan gehiago, manberko eskiat. Bueno, hola erakutsi dute etxean, eh? Bai, azkarra bai, neitxe, bai, azkenin... Bestela, esti, eh? Bestela oso garezti saldu berria gauzak, eh? Ez du ematen. Azkarra lan egin eta gutxiloin. Azkarra egin eta gutxiloin, ona, ona. Hala alde, berako esana. Hola da, hola da. Hori da pasteleuren esana. Hoi, naparrek, naparrena, eh? Hoi de kasta da kasuena. Bueno, eta geho, bomboian ideia hau etorri zitzaizu nian. Nola zitzan honekin martxan, esan nuen nian lujuzkoa. O, ja, zuzen den da lujuzkoa nahi joan nien? O, igaurrena urrezkoa nahi joan nien zuen gozotegian saltzeko? Ez, ez, ez. Izan duzen, mira, izan duzen hainen, hainen komplikatu ez nula ez da kuarrilak uri errak. Ez, eh? No, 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 nik urrean histori hori etxien erranun, patentatu nuen. Osa, azkenin patentatzeko prozesua egiz luzea da. Kontatu baina lehenu patentatu inuan, ez da? Hemiziko politikazio, bai, bai, bai. Eta azkenian, pues bueno, ja, urrezko bomboia banuenean jaitxean, ere diseinatu behar izan duen, pues estutxe bat ere, bai, ez? Vale. Ez nun, ez... Vale, pakajin, ez atendana. Pakajin erraten dena, bai. Dotore izan behar du, ez da? Nik ez nakin zer zen ez branding, ez ekip, ez nakin absolutamente deus ez, ez da joan itzen enpresa baten gana. Erra noa, mira, ni badaukat ideia hau. Eta pues, lagundu ziaten estutxea, bueno, estutxea diseinatzen bombonaren zako, ez? Eta gauza nola diren, pues bueno, ja banaukan estutxea, banaukan bomboia, eta zeinen dut, pues, non hasiko naiz, eta eranun, jode, pues, ni niretzako luxua, nire herrian zen, herriko pues, joieria, ez? Hori niretzako luxua zen, ez? Bitsi den da, bai, hori xibera. Minion, claro, nik, jake urrezko bomboiak ziren, nik erran honestatu maian non muitzen da lujua, eh? Pues, azkenin dena badaukagu pues, ideia hori ez, Marbella, o, pues, o Barcelona, o... Zarautzen ere bada, eh? Zarautzen ere bada, minion, bueno. Azkenin, ez, beti, kanpoko uste dugu obia dela, ez? Eta azkenin, pues, Googleen, azkenin hola zin izen, Googleen, Marbella, eta nik erran bai, Marbellan bai, luxua bada, minion, non muitzen da luxua Marbellan, ez? Eta, pues... O Dubai, o lako lekun bat. Hori guainin ez zako urruinsko zen, eta azkenian, pues, iginu en búsqueda bat Googleen eta ikusi nun pues joieria esklusiboena eta baziren lau bost denei bialinen korreo bat agitz
agiz arruntxea, agiz kaserua, biali nun, eta ez nun ez da enpresako korreo bat, ez? Vale. Eta inaurak etxean erantzun, minun batek erantzun zian, ez? Izan duzela, pues, Miguel Gómez y Molina, pues, Puerto Banosoko, pues, joiererik esklusibona, ez? Eta arantzian, haizu, pues, ni horretzenen izen eskarekin paseatzen, hortzirela zen, eta arantzian, bueno, nahi zaitut ikusi urrengo astelenean. Jude. Eta guai zer pasatzen da. Eta azkenin, pues, izan duzen, pues, dena pixkut erdin improvisatua, diseinatu nun katalogo bat ni itxian, bai, eh? Nik ordena horrekin kon erratas, atetzeko hartuak, eta diseinatu nun hola, eta furgoneta hartu, horretzen naiz, igandean goizeko irutan sartu lanera, gurasoen pasteleria, eta lana bukatuta gero, pues, hartu furgoneta eta bakarra joan zen Marbellara. Ez da kontaktu inorrera izautu gabe. Eta horrela izan duzen, eta joan nintzen, aietu nintzen Marbellara, eta oroitzen naiz, Puerto Abanasera, aietzerakoan, rotunda hortan, ikusi nun, Lamborghini bat eta Ferrari bat, ez? No tengo bombones. No, no, eta nik eran un, ostia, yo me voy a casa. Ez nakien, karo, ni banun, ez nun izautzen munduri, ez? Eta azkenien, pues, xume-xume, pues, aparkatu nun, Puerto Abanasen kanpoko aldean, rotundatik kanpora, eta agertu nintzen, ez? Mino, ni oroitzen ezen atzen, joiede hortara sartu entzin, nire bihotza. Pum, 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 taupada ni, gara, ez duen deusitautzen, azkenien mundu hortan, ez? Eta azkenien, pues, bitxitegi hortara sartu nintzen, bazitxun dos puertas blindadas, justu gauza nola, ezen herriko joieria, vale. Eta horretzen sartu nintzen, eta aterri zen Andre bat, eta arrantzen ez, nintzu txampan, kuidatu izaten egitzen gini, minio, nik, erraten, kobratuko notez, nautek kobratuko txampana. Eta hola, zizien, azkenian, ez, Miguel izan duzen egin egitzarruntza, egitzu mila, eta arrantzian, gauza eta ez, klaru. Zu Juan Mari bazu produktazo bat, baina ez duzu kontaktorik. Eta horrela hasi zen, ez? Pues hasi nizere evento batzuk egiten Marbellan, eta hola izan duzen. Hola hasi zen lehenbiziko... Ze ona, ze ona. Eta hori agidez, esateina, pakatina, esaten egutu gena, kanpotik handi joan historia, oso garrantzitsuek lujozko gauzekin, olako gauzak ondo zaitzia, ez da? Dudik gabe. Hor esaten duet Dubaien, eta bertako lujozko jendiak esaten du, behaiek, apresiatzeko barruan da ona, kanpokoak balio berdu, barrukoa baino gehiago. Nei pixkat derrotxe irutzen zaite batzutan, eh? Baina, bueno, lujuzkoa da nian, baina... Bai, da mundu bat, azkenian... Mundu bat da, hola ikusten du, ikusten badue silarrezko papelak inbilduta, eta ebalda izan igual... Obia, baino ez. Dena itxura dena, azkenean. Dena itxura, begitik antzartu behar du aurrena. Nik hori ikusi izan nuen, ez, azkenean, Marbellan izan duzen lehenbiziko... Luxuaren munduan lehenbiziko kontaktu hori ez, eta guartu izan duen izena, dela, bagola ere bai, pues, mundu erran nahi dut paralelo bat bezala, ez, azkenean, pues, existitzen da mundu hori, eta poliki-poliki, pues, abase de, pues, kilometros eta low G, azkenean, pastelero bezala, segitzen naiz, izan duzen, pues, guartzen zara, pues, gauzak nola diren, ez. Azkenean guk eskaintzen duguna da, kontinente, azkenean bai produktua, eta bai, pues, produktuari kuidatzen duen formatu hori, ez, azkenean, bai. Bai, hala, bihar du, gaina. Bai, gauzak ondo dihoa zenian da, ondo biribildu berdian nian, bat dana biribildu berdu, ez da? Bai, hala da. Eta, Juan Mari, bueno, eur bat ziure bai kontu bat, printzesa batekin egon itzala, lehenetzen duzte terregin esan dela, baina printzesa guan, ez da? Bai, printzesa. Dungo printzesa? Dubaieko printzesa. Dubaiekoa? Bai. Ope, eta ze gertatu guan beakin, ze... Bueno, hori bai, salsero bat izateatik, han, izautu nion. Bai, pues Espainiako luxuaren asoziazionea pues deitu zidaten eta arantziaten pues Madrilen bazela evento bat egitz berexia, zela evento izena zuen Spanish Arab Fashion, zen Espainiko moda eta Arabiako moda, zen palazio batean, Palazio Fernan Núñezen, eta arantziaten joateko arar, eta ber nere txokolateak horri zatean litxun, ez? Eta gauza da, pues bai, noski nirenari bai erraten nion, ez? Aukera berexia zen. Eta joan nintzen, gauza zen, pues ni banaukan hor nere estan, o nere kornerra, eta hor bazen pasarela de modelos, ez? Eta han bakotxa, pues gurmet enpresa bakotxa bazaukan bere estana, nio, klaro, ni beratarra izaki, pues modelo gutxikus izan ditut, ez? Nere maztaz aparte, noski, ez? Pasarela gutxikus izan ditut, eta erran, ojo, pues kusineko nuk, eh? Gauza da, joan nintzen leku hortara, nola modeloa pasatzen ziren, eta ikusten un, pues zen edifizio, bueno, zen pasilloa egitza hundi bat, barrokoa dena, eta guartzen izen, pues, modelo guztiak sartzen zirela gela batera, ate batetik, eta deitzen ziren beste batetik. Eta nik eran non, jo, kurioso bezala eran non. Zeote da, hor ikusin berdin izela. Eta gauza da, pues, joan nintzen, bazen pasillo paralelo bat, eta sartu nintzen. Eta hor ikusin non, bazela emakume bat, larru xurizko sofa batean,
jarrila, bazun gizonezko traje txuri ondi bat. Eta hor zerbait bazen, eta gauza da, sensazio erraro zen zergatik, hor podere osaitzen nuen. Bazen zerbait ere, amendean, aiz berexia. Eta, pues, bazen, pues, bere sofan, eta gero V moduan, pues, Andre gehiago baziren horrez. Vale. Modelo guztiak joaten ziren Andre horren gana, xurizagon Andre horren gana, tena gola itzen zuten, eta martxa itzen zuten bestatera, eta ni norrote da hori, eta instantean Andre bateko gola atzeti jotzen hau, tarraten hau zuen zara. Eta, ojo mari, txokolaterua. Txokolatero, emale, txaratxero. Eta, ba, bineo, hemen bakarra burokrazia eta realeza sartzea da. Eta ni geran, ah, pues ni urrezko txokolate egiten jut, eta, ah, urrezko txokolate egiten juzula. Eta orduan, pues Andre joan zen segidan. Andre horren gana, xurizagon Andre horren gana, asizien solasen, eta neri seinalatzen turtzeko rantzean printzesa horrek. Eta nik ez nagin nortzen guan ikan, zehazki. Modelo ez laguntzen jan. Ba, joan marko gainera. Eta kriston erbezan, joan nintzen, eta hori pues, zen bere konsejera ez. Eta azkenin esplikatu zion, nik inglesa, pues, nahizu gara treba inglesez, eta erran zuen, nahizu zure bonboia probatu. Eta azken hori izan duzen, emanion probatzeko bonboi batzuk, eta matia izan duzu bonboiak, eta gonitzen beraikin, gero bisitatu ziguten gure estanera, eta kuriosidade bezala, pues, Instagramen segitzen gaitu, jendalke zen. Bai, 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 bai. Eta izan zen, pues, kuriosidade bezala, ez? Andra uneri zautu nuen, bai. Kurioso, bai, bai. Ezea, printzesa eta gaina duaiko, bai, bai. Eta hilo laiten. Bai, bai, gaina. Ola iten batzean, nokerri zen ezen. Azko zakena. Bai, ala. Bueno, hemen ikusi zuen, nola, urtu deun, beti baki zuen, baino marian komeni izatea la txokolatiak urtutzia, bero gehiagi txarra da txokolaten zako, behin taninuak eta galduten dira, ez da? Bai. Ordun, hemen ikutziet, guain txokolate pixkat urtu gabe. Teknika batzuk dira, mai gainen atemperatzekoak. Zeratik, hau berotzen dugu, 45 graduta, bueno, txuria beti 50-etik ez da komeni pasatzia, gero, jetxin behar dugu temperatura, 28 eta berriro 29. Hori nola lortzen dugu, batzutan, mai gainen, palakin, eta hau izeko gola itegen ungu jatetxian leno. Claro. Pixka gordetzen zu, hau egongoela 45 graduta, orduan, botatzean honea, lortuko dugu dena beraka jutia, eta gradu horiek ba bere egokian jartzia. Vale. Bueno, eta hau esan da, hemen txokolatea temperatzen gelditzen naiz, hemen dekau galleta tofekin, gero txokolate botako diogu, hemen da gaur bai ja txikituta, galleta txuak, ni usten de zure gana xaia ozgai, baina gogortuta gongo gala. Gungo vale. Da, Ildopio pizzeria, gaur gaina nazioarteko pizzan eguna da, eta ikusiko zuzen pizza errakitetuen, eta segituan gaude hemen, gure gozo gintzan bukatzen. Eguerdion, Joseba, hemen Iñaki Garzia eta Martin gara Ildopio pizzeria eta delikatze zenetik. Aieteko auzoan aurkituko gaituzue Donostin, eta guazen babarrura, gure denda eta pizzeria ikusteko irrikitan gaudeta. Ildopio pizza eta delikatezen duela 3 urte irikizan, eta proiektuen atzean Iñaki Garzia dago. Ildopio izena bikoitza esan nahi du, hori dator gure nagusiak, Iñaki Garziak taberna bat daka hemen alboan, Imunto Berri da, eta guk terraza partekatzen dugu negozio horrekin. Eta arduan bezeroak terrazan, aldituzte hartu bokatak eta hamburgesak eta kainak tabernatik, eta pizzeriatik, ba, pizzak. Ildopio espazio hau bitan banatuta dakagu, batetik italiar produktuen salmenta dakagu, gaztak, ardoak, pastak, saltsak eta bar, eta bestetik obradorea dakagu, eta bertan pizzak eta kaltzoneak egiten ditugu. Ildopion ere postreak eskaintzen ditugu, italiatik etortzen dira postre guztiak, tiramisuak, kanoliak, hainbat motatako tartak ditugu, dela nona, ricota tapera, adibidez, eta bezoroei asko gustatzen zaizkie. Eta behin denda erakutsita, orain obradorera jungo gea, eta bertan berezitasun bat prestatuko dugu, guantxale pizza, eta disfrutatuko dugu pizza egiten. Guantxale pizza egiteko hemen ditugu osagai ezberdinak. Masa adibidez Italiatik ekarritako irinek egiten ditugu. Gero hemen guantxalea dakagu. Ricota eta arrautzaren arteko nasketa bat hemen, oinarritzat. Gero mozzarella fior di latte.
Eta bukatzeko erromatar pekorino birrindua dakagu, hemen zati oso dakaguna. Lehendabizi orea edo masa zabaltzen dugu. Espolberina erabiltzen dugu mailan ez pegatzeko, espolberina irin mota bat da. Eta gutxinaka goaz eskuarekin zabaltzen. Gure amasadorean egiten ditugu masak, berezitasun asko ditu. 8 bat osagai erabiltzen ditugu, 48 ordu zegonda fermentatzen kamaran. Teknika hori asko landu dugu eta gure ustez lortu dugun masa benetan italiar masa autentikoa da guretzat. Eta ja erabiltzeko preste egongo litzake. Ricota eta arrautzaren nasketa hau jartzen dugu, tomatea balitzan. Hau oso berezia da, guk egiten dugu nasketa. Ricota gazta fresko bat da, eta gero arrautzarekin kremosidade hau ematen diogu. Eta honen gainean mozzarella fior delate jartzen dugu. Pizza hau egiteko hiru gazta ezberdin erabiltzen ditugu. Lehendabizi ricota, gero mozzarella fior delate, eta bukatzeko amaitzeko erromatar pecorino birrindua. Eta hori da bere berezitasuna, eta ba, pizzari ematen dio beste grazia bat. Orain pizza labean sartuko dugu, horretarako tresna hau erabiliko dugu, pala. Behin bost bat bainutu pasata labean, sukaldatzen, orain aterako dugu pizza. Eta guantxalea gehituko diogu. Guantxalea labetik ateratzean jartzen dugun arrazoia, hain fin mozten dugu guantxalea pizzaren beroarekin bat egiteko. Irugiarrarekin konparatuz, papada eta masaiaren arteko zona hori erabiltzen da, eta oso preziatua da Italian, eta benetako karbonara egiteko erabiltzen dugu. Eta amaitzeko erromatar pecorino birrindua botako diogu, eta horrela jateko preste egongo litzake. Hona hemen emaitza itxura paregabea daka, ikusten duzuten bezala. Eta Joseba, hemen itxaroten zaitugu pizza hau bero-bero jateko hemen Ildopio Pizzeria eta Delikatesen Aieta auzoan. Eta mila esker zuen arretagatik. Eskerrik asko, gero arte, aio! Agur! Agur! Hau Pañaki eta hau pa Martin. Ai, ama, ze itxura pizza horrek, eh? Erra, ona, bai. Ona, oi, gaina fermentazio luziakin, horri guztia nola dan xamu, xamurra, eta ego zemola gainetik gano elkurruxa dioteko. Ah, eta go jarri joan paparra hoi oi gainian ebuka eran. Bueno, bezazka da hondi bat, eta ea, aukera daka un bertati pasata, goxatzeko. Horrela jarraitu, eta gurean jarraituko dugu. Bueno, hemen txezan bezala, hemen txezak hau azpin gaieta, eta gero tofia. Bale, gortu zaigu. Guain inbiarretena da, azkenengo txokolate gainen bota, gero, hiru kapa horiek topatzeko. Eta gero baitarin behar dugu, hemen, urrakin esan deula, ba, galleta, txokolate soberakin sartuko tonea, masatxo bat bezala ingo dugu, eta ingo dugu, barru jarri urra, eta gero txokolate txuritik pasa. Eta ia, zuzenian, kungoaiz, trufak prestatzen, ez da? Zose biharrezu, goiara txon bat, edo... Kutsara batekin, aski izango luke, bai, iteko. Goiara pare bat utzeko izkilat, eta ire kontu. Zeiten dezu, zuzenian, kakaotik pasa, eta bukatuta, o txokolatetik iten dezu txian, o nola iten dezu bai, prozesua? Hau izango litzatekena da, bueno, jarri dugu frigorifikoan, jarri dugu plastiko hau, vale. Zeraz kortezarikan sortzeko, bitain, eta aparte, bueno, txokoltia jake absorbitzen duen, bai. Usaiako sarretzen ditu, pues, koipiak, bezera, koipe guztik ez da, koipiak usaiak asko hartitu eta neberan txokolate, nola txokolate grasa asko dakan koipia, azkenean txupatzen baitu. Txupatzen ditu usai asko, bai, bai. Bale, eta guain, orduan hori ze, kakauti pasa eta listo akau? Ez, unek egin duguna da, enen txuku bola txiki batzuek, eta gero egin duguna da, bainatu txokolatian, eta gero txokoltia kristalizatzen denean, gogortzen denean, gero kakautikan pasatu eta listo. Eta egin zentzilua eta jostetan egiten da, azkenean. Bale, bikain. Eta koite mendika, mingainatxua, bale, glukoza pixka bota, txokolatea, eta gurine ere bai botako dio, krematua galditzeko. Zemozua hor, ondo? Igual bi plater biazko nituzke, Joseba? Bai, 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 gosti, noski. Gainen usteko txukun-txukun, ez da? Bai, txukun-txukun, bai zera. Bale, emetzez ka, para batezko. Eta dakaula, gaina mikroinien dakau zure txokolatia ia urtuta hori hartu berko dure, bai. Bale. Bale, bale. Oso, no, adioz txokolate hau, trufak iteko garaian,
gehiago gustatzen zaizua temperauta o atemperatu da bena? Ez kurruzkari hori topatu edo nahi oso igual ez topatu egin beste kurruzkari? Ba, ni kurruzkariak maite dut, vale, baina vale. Egia da, pues, azken nago imar duguna da, bola hauek eskuz, bai. Gero eman dugu kapa bat txokolatia, eta gero eman dugu kakaoa. Orduan ez da zergatikan txokolatea temperatu behar, zergatikan azkenin kakaoa ja tapatuko claro, du. Eta brillo hori ez dugu bia, eta orduan ez dugu, vale, vale, oso ondo, oso ondo. Bueno, bonbon gerena, noiz saltzen dituzu? Guain gainea San Valentin eguna hola eta egun polita egau salmentako, bai. Edo gauna galdea, edo noiz saltzen dugu gehiago? Gehiena saltzen direnak azkenean da, pues, otziten duen nien, ez? Azkenean txokoltia, bai. Otziten duen nien, pues, gehiago deitzen zaitu. Egia erran, pues, egia da, gu berritan gehiago saltzen dela, San Valentin egunean ere bai, vale. Baina gu badaukago produktu bat, dela azkenin para aniversarios de boda, o para vale. Esku eskatzeko, ez? Vale. Bat, usaja batekin eraztuna sartzeko, eta vale. Azkenean hori urte guztian saltzen alda, ez? Oan igual, narrakazte okiteko separazio antzako berko eke bai bat. Hase berko gu pensatzen zer bat, ez? Ai, ama, ai, ama. Bueno, bai, guke bai, guke bai, bonbonak eta txokolate gehiena, gamonetako saltzen. Ni guztatzen dugu jendea ja gustatzen zailo, bai, egun berezita, ba, bonbonak egotia txian. Gio esaten zuen, bezala, ba, une oro, ba, jendea tortzea bai, pasta bila eta txokolate bila, ba, igual, norbait jaio da, norbait bizitatzea joaz etxe batea, edo ez dakiz, eta hor dune bai, baina gehiena gabonetan, gehiena gabonetan. Eta guen San Valentinen bai ateatzen da, bai. Baina bueno, geho pastel berezia eta iten dure bai San Valentinen, oso ere bai gozote gian ingo zuzer bai berezia, ez da? Bai, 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 iten dugu bai, azken hojaldriakin, eta bai, beti, beti lan iten dugu bai, azkenian. Ondo, ondo. Bueno, bagoaz, txergi txarraka, hemen esan detena, guen ingo deuna da, betu. Hau, hemen txibotakoet, ingo deu. Hau, ostutzen utzi, bere azkenengo txokolate kapatxuakin. Bale, horrela, gailegi gabe, ondo banatu, alde guztita. Eta, orain, ningoitu nada, hau, ostutzen utzi, gero, moztu, talisto. Inda dakau gure gaurko gaileta berezia. Hemen ningo deu nada, zubezela, pinportak iteko. Bale, orduan, botako jot pixkat. Venga, ni uste gehiago harrapakotuko igula. Vale, haure pixkat oztu inbiarko zuen ondo lan egiteko, eh? Aber nola moldatzen nahi zen. Bueno, esan dituzun eskontzeko egiten dituzun eraztunakin jarteko kaxaute. Badakizu jendeak eskatu diola norbaitei eskontzeko eta aurrea jundala dana? Bai, bai, hori gaina sekretu guzti hori badakizkigu zergatikan. Azkenean gure web horrean daukagu kaxa hori, baina erosializateko pues, konsulta bat egin barra digut azkenean. Vale. Gupiten dugu personalizatu bera jentzako. Vale, izen da guzti oixe eta txokuntxukun, bale? Hoxe bera, hoxe bera. Orduan bai, bai, bai. Azkenin bai egualde, ondo Euskara Herrian ere bai romantizismo guainikan bada. Ona, ona, ona. Bueno, hau hemen, hemen un bolatxuak, baina utziko dugu pixkat ostutzen. Bero-bero dago eta hola ezin ditutin. Orduan, utziko dugu ostutzen, da hiri lagunduko jatrofatxoekin, bale? Bale, ados. Venga, jarriko jugu hau hemen. Hau hemen behar deuna da, esan dezu, txokolatetik pasa. Bai. Eta, gero, zuzenean kakaoan vuelta eta vuelta eman. Hoxe, bera, bai. Bale, hau hemen, hau hemen, eta hau honea. Eta hemen ikusi zuke karritu zula pare bat hemen muelle txola, hauek dia ateatzeko bertatik, ez da? Bai, bai, bai. Bikain, bikain, ezin jo be. Bueno, bengo deuna da, sartu. Betu ze gauza erresa, eh? Sartu. Gero, golpetxuak eman berdia. Baina betu, nire hola gertzen, goitik iten basu, ez da inbeste juten. Ikutzen iten basu txokolatia. Tiratzen dio. Gehio tiratzen dio. Hoi dekarrazoia. Gio laiten deu, eta txak, horrela xe. O, txokolatero iduri duzuta dena. Eh? Bai, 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 bai. Txura pixkat ez da, eh? Bueno, nik ingo jatenak, hemen di pasa. Bai. Eta hil jagoztik ingo ituko atea. Vale. Vale? Vale. Venga, vale. Hau nekon tu. Ba, bueno, gu jungo geha, hau esek hemen iten. Gaur egun guantxe etorrikoa. Eta bukatu inbiar dugu. Zer berdezu? Ah, hartuko dut. Ah, osondo, osondo. Ordu, nolako batzuk ingo ditugu. Hau itxo ingo dugu ostutzia. Erakutsuko dizuet bat nola itean. Eta aziko geha ja, gaileta, karamelo eta txokolate berezi hau mostutzen. Guantxe gatoz. Eharki gitzestik, eh? Bai, bai, ja gara, ja. Bueno, gozo gintza bere pasuak biharritu. Askotan esategu jendeak, zenbat lan, zenbat
denbora eta pazientzia behar da, baina azkenian ateatzen dira gauzak, eh? Ateatzen dira poliki-poliki. Esforzorekin, baina, bueno, azkenian... Oidek, eh? Azkar da ondo, usuak egan. Oitxe bera. Buk lan hain berdiu, gauzak ondateatzeko. Oitxe bera, oitxe bera. Bueno, hau ingotu nada, betu, bizkina bekenduko izkiot, hau gozokilea jatitugu normalian, bizkina guztik, eh? Bueno, ikusi zu hemen, epa, galleta, karamelo, eta txokolatekin gainean. Gustorrela, eh, ungil ditu dela. Ese ba? Ezin jobe, ezin jobe. Ba ingo deuna gaur, betu. Ni indako galletak, nola zentzure aita esan dezu? Juan Mari. Juan Marin bonbonak, trufak, batxararanak hemen. Hora jarri ditugu batzuk. Ebitu, zuk etxea torte zaizu. Gonbidatu batzuk. Eta jartzi jozu hau mai gainean. Eta kontuz, egual bihar berri otortzen dira. Betiko laguna bat zuzu. Betiko laguna bat zuzu. Oida, oida pizka peatu zaizki hor azpen. Venga, a ver, venga. Eta hemen, hemen ja, barruan zeakin, urrakin, txokolate, txuri, eta guzti. Hemen danantzako dakau, gai eta guztatzea iona, karamelo guztatzea iona, epa, eta patxarana guztatzea iona, bai. Bueno, lagunak, azteko eta behin, eskerrik asko horri izateatik, iri mila esker, gure atortatik, gure atortatik, gire artia, eta jarraitu, goxatzen jendiai, goxatzen eskonbi herriei, eta goxatzen... Ba, luxuzko gauzatzen man nahi duen guzti. Bueno, lagunak, ondo izan, arriar arte. Kasko. Agur.